Landako gunen lehenengo urtez egiten dozuena txosnagunie, zer ikusten zuen udaltzek hartuten erabaki hori? Bueno, erabaki ze kritika dugune hasieratik izen da eurek hartu da biela gugaz kontau barik, eta entera ginela prensatik erabaki horretaz, ez duzkoen emone aukerarik euregaz berbetako eta danon artien leku bate adosteko, eta uste dugu erabaki hori hartzeko gugaz kontau biela. Izen da, euren erabakia bakarrik, eta guk ez dugu haukin zer esanik erabaki horretan. Hemen dauz 3 barra diferente, eta gaur adibidez paia txapelketa antolatu dugu, eta 600 persona egongo gara bazkaltzeko. Da, adibidez, eguraldi txarrakerakuen, barruen da bezala, adibidez gaztegune kanpuen izen zan, larun batien. Eta hemen eszenario horik ez goterakuen, barrak bakarri dauz. Hau, sukalde egunea da, ez? Bai. Zer jozu hemen? Hemen dekogu barrie, hemen alde honetan, eta gero beste kaldien sukaldie, goten die bokadilluek eta holan goizeko 5 arte, eta no sepeinen pintzuk eta holan bebai, eta hemen egoten da jentie afaltzen. Jente asko etorten da afaltzen? Bai, ez da? Bai, azkenen leku bakarra izaterakuen txosnagune guztian sukaldie dauela, jenti hona datorre bazkaiten eta afaiten. Hau da, eszenario txikizi esan ditotza zueni? Bai, kanpokue. Hemenengo dugu, engein lehenko gunien gorantzer hori, etorri zan, eta gaur bertsolarizek etorriko die bai, bertso saio egongo da. Eta eguraldi aguantetan badau, hemen egingo da. Atzo adibidez euri zein zabenez, barruko eszenario txikian egin zan, baina bestela hemen zan plana. Eguraldia txarrain zabenez, barruen. Hau da, gaztien guni orduen, ez? Zer lako ekitalizek egitozuz hemen? Hemen adibidez gabetan DJak egon die, eta gero atzo karaokie, holan gauza puntualak gabetan. Bai, baiten da gaztien, haulan ambientetxue apurru bat, eta hori da, dekorazio bai alegin dugu alaiten apurru bat diferentie, eta... Zer jozu, ez? Landako gune barruen dauzen gune guztizek batera egoten diez zabalik? Hiru gune desberdin batera egoten die zabalik? Jentien arabera, adibidez atzo gabien hau guni bakarri zabaldu zan, ze bezlan larra handi geratzen da jente askoz badau, beto da danok egotileku baten. Eta hau da, txosnaguneko areto nauzile? Bai, hau da. Zer lako egitaldiek jozuz hemen? Hemen kontzertu handizek eta horan iten die, eta barri egoten da zabalik, eta hemen gaban hasian kontzertu eta dauzenin, jente gehizen egoten da guni izaten dau. Bueno, eta Durangoko txosnagunie, zer eskentzetza datorren asteburuen etorri nahi da benari? Barikuen azten tortilla txapelketagaz, arratsaldeko 6etan, da gaurko moduen izango da, hona iken badau kanpuen, bestela barruen, gero kontzertuek dauz. Bai, bueno, tortilla txapelketagaz batera dau jam sesiona, egongo dala musika improvisazio eta kanpoko estenatoki zen, eta gero kontzertuek, kontzertuek eta DJ bat. Gero zapatuen disfraz egune da, aurten gaiak eino bat eiteko intzaurreri naranja izango da, eta elkartasun bazkari zebai egongo da hemen, txosnagunien, bardin hona egiten badau kanpuen, hor bai gonbidatzegu da noi etorti disfraz hauten naranjaz bazkaltzen giro ona goten dalako, eta gero egongo da trikopoteo bat, edo elektrotzaranga bat, eta amaitzeko egunaz luartzen kontzertu egun honetan. Domekan kesala eta anari bebai egongo diela, así que domekan bebai egon bidatute dau mundu guztiz etortera. Vale, va. Onda amaitzeko. Mila esker dando pasado. Vale, Marri. ¿Qué tal están los apóstoles este año de ambiente? Bueno, pues ahora aquí toca el concurso de paellas, está bastante lleno todo, hay movimiento, parece que el tiempo va a respetar y bueno, yo creo que por el tiempo un día ha llovido y bastante bien, yo creo. ¿La tarde después de la paella bajamos al río o qué? A ver, es la intención, lo que no sé es si finalmente haremos o no, porque bueno, al final luego aquí habrá que recoger y todo el tinglao, entonces no sé si nos dará tiempo a hacer, pero bueno, gana siempre. Como ya sabéis, siempre solemos poner chosna, este año es esta tan larga. Por suerte contamos con mogollón de gente, monitores, el primer turno están haciendo los chavales, súper ilusionados. Además se enfadan porque no pueden repetir turnos, como cada vez somos más familias en GV, pues claro, un turno, el que ha repetido ya ha sido el privilegiado. Hoy participamos como todos los años en la comida de las chosnas con nuestras paellitas, que aquí las reinas son las amachus, ahí les vais disfrutando.
¿vale? Estamos 80-90 personas para comer hoy en nuestras mesas de GV y luego participaremos, como todos los años, en la bajada del río. Ikusi dozue txosna danetan, gune danetan dauela aldarrikapen bat. Jai herrikoien alde, txosna gune finko bat. Bueno, nik uste dut aldarrikapen zileizko edala, baina beti be, nik ulertzen dut hori, txosna urtietan gertatu izen dana, azkenengo momentura arte ez togula jakin nun joango dien, zietz. Ez Pinondon, ez Kurtziagan, ez nun, eta nik uste dut lan ezilikela ibili. Urte bat eta hurrenguen, horretik oinguen, eta asko lehen hau eta inbehar genuen hori, zabaldulako zer bat, maitxo bat, foro bat, etxuruz moduen parte hartzaile, eta joen ikusten, ze aukera dauen, ze gora bera, argi, berbain eta garbi, zer komplejo harik, eta bueno, hau gunea ondo ikusten dugu, nik badakite arazo tekniko gehonik ez lagune baten edo bestien, edo leku danak ez dila eukizek txosnak ipintzek, hori ulertzen dut, ulertu nahike. Baina bai ikusten dut beharra, txosnaguni izen daiken leku bat, betiko gauza betiko ez dauz, ez? Eta ez die, baina, nahiko finku eta gune digno bat, duin bat ez da zen da moden, ez?